Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, asteartean 94 COVID kasu berri zenbatu dira Nafarroan. Aintzineko egunean baino 8 gehiago dira, eta azken 2 hilabeteotan izandako bigarren kopururik apalena da. Igandeko 97 kasuen atzetik. Duela astebete 152 zenbatu ziren eta duela 2 aste 229. Sarrigurenen eta Txantrean izan dira kasu gehien, Seina eta Andosila eta Burlatan daude zerrendan ondoren launa kasurekin. Bestetik, Nafarroko Gobernuak astelehenean jakitera eman du azken ordutan koronabirusa zuten 2 pertsona hil direla, 76 eta 87 urteko 2 gizonezko. Ospitalen egoerak berriz hobera egin du astelehenean 87 gaixo zeuden erietxetan bezperan baino 5 gutxigo, horietako 27 zainketa intensiboko unitatean daude, 4 gutxiago.